Otsailaren 9 amankomunazgoak antolatutako hasi tailerra egon zen. Amorotoko eskolara 2 neska etorri ziren, Orbaitz eta Deiene deitzen zirenak. Guri hasia zer den azaltzen. Lehenengo Deienek pantaila baten hasia zer den azaldu zigun, eta gero galdera batzuk zituen hasiari buruz. Gero, 4 sagar mota desberdin ekarri zituen eta denak probatu genituen, eta galdetu zigun zein motatakoa izan zen gozoena eta zatarrena. Niri gehien gustatu zitzaidana 3. izan zen eta gutxien 4. Azkenean eskolan guk zaintzeko piperraren hasia eman zigun, guri ere eman zigun etxean hasteko. Hemen landareetatik zein zati jaten dugun esan genuen. Ea zein jaten dugun guk asmatzen gaude, taldeak eginez, eta oso pozik gaude. Orbaitzek eta Deienek 3 jarri gintuen, eta janari eta fruitu eta barre marrazki batzuk eman zizkiguten. Gu fitxa horretatik landarearen zein zati jaten dugun igarri behar genuen. Marrazkien artean 3 aukera eman zizkiguten, sustraia, zurtoina edo lorea jatea. Fitxetan marrazki ezberdina zeuden. Bat, eszenarioa zen. Eszenarioan sustraia jaten dugula esan genien. Orgaren fitxan zurtoina jaten dugula. Eta sagarrean fruitua edo lorearekin elikatzen garela. Galdera horietatik erantzun zuzen eman ondoren beste joko batiekin genion. Argazki honetan hasien poto bat eman ziguten. Guk asmatu egin behar izan genuen. Zein hasi izan zen. Nire potoan piperraren hasiak egon ziren eta asmatu egin genuen. Goiko gelan gaude hasiak igertzen. Gaude, oso ondo ibili ginen. Poto batzuk eman zizkiguten hasi batzuekin. Poto bakoitzean era desberdinetako hasiak zeuden, eta guk asmatu egin behar izan genuen, zein hasi mota zen. Taldeka jarri ginen, eta hasi mota desberdinak eman zizkiguten guk asmatzeko. Gu ezin asmatuta egon ginen, handik 10 minutura galdetu egin zigun ze landareren hasia zen. Batzuk asmatu genuen, baina beste batzuk ez zuten asmatu. Tailerrak amaitutakoan Gizaburuko Eretza errotara joan ginen autobusez. Errota batek nola funtzionatzen duen ikustera. Irezako errotara joan ginenean, errota bizteko palankari eman eta errota martxan jarri zen. Errotan denbora apur baten egon ginen eta garia urten zen kajatik. Gero erretako irina iragazkian zikina kentzeko pasatu zuen. Irina errotan hartu zuenean zikina zegoen eta iragazkian pasatu zuenean garbia gelditu zen. Irina garbia eta zikina ikutzen utzi zigun bien arteko ezberdintasuna ikusteko. Eretzako uruna ukitzen gaude, bat biguna zen eta bestea gogorra zen. Bertako gizona guk hobeto ikusteko dena desmontatu zuen. Lehenengo gaineko egurrezko gurpila kendu zuen, gu barruko harria nola mugitzen zen ikusteko. Harriaren erdiko zulora garia bota zuen eta harria garia apurtu zuen. Azken dena beren lekuan jarri zuen. Eskolan egon ondoren Gizaburura joan ginen errota ikustera. Esen izan aize errota, ur errota baino.
Han egon zen gizonak artoa bota zuen errotara. Gero martxan jarri zuen. Idina pila bat bota zuen. Idina ikutu ere egin genuen. Gero azpiko harria erakutsi zigun. Jarri zuen martxan harria eta adinaren mugitzen zen. Gero errotaren ura ikusi genuen. Gero eskolara joan ginen. Baserriaren aurrean gaude, bueltatzeko prest, errota eta irina nola egiten den ikusita eta ikasita.